sentir, creo. Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Amen. Jesukristo gure jaunaren grazia eta jainko aitaren maitasuna eta Espiritu Santuaren batasuna izan bedi beti zuekin. Jesus jauna, bihotzurratuak sendatzera bidalia, erruki jauna. Jesus jauna, pekatariei dei egitera etorria, Kristo erruki. Jesus jauna, gure alde otoitz egiteko aitaren eskuin aldean, zaituna, erruki jauna. Erruki dakigula jainko guztiz ahaltzua, eta gure pekatuak barkaturik, eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Egin dezagun otoitz. Hauna, garizumako ekinaldiaz, ahazten gaituzu eta zeure hitzaz janaritzen. Egizu, neurritzu izanez, zu bioz bihotzez zerbitza zaitzagula, eta otoitzean beti bat eginik iraun dezagula. Zure seme, Jesukristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Deuteronomioi liburutik. Moises honela mintzatu zitzaion Israel herriari. Orain Israel entzun irakasten dizkizuden legeak eta erabakiak, eta bete. Horrela biziko zarete eta jaunak zeuen arbazuen jainkoak emango dizuen lurraldean sartuko zarete eta haren jabe egingo. Begira, jaunak nire jainkoak niri agindutako legeak eta erabakiak irakasten dizkizuet. Jabetzan hartzera zoazten lurraldean bete ditzazuen. Gorde itzazue eta bete. Horrek jakintzu eta buru argi egingo baizaituzte herrien aurrean. Lege hauen berri izatean esango dute, bai herri jakintzua eta buru argia nazio handi hau. Izan ere, ba ote da nazio handirik bere jainkoak guk jauna geure jainkoa bezain hurbil dituenik, dei egiten diogun bakoitzean, ba ote da nazio handirik gaur nik adierazten dizuedan irakaspen hau bezain lege eta erabaki zuzena dituenik? Baina kontuz, ez ahaztu, gero zeure begiz ikusi dituzunak, ez urrundu zeure oroimenetik, zeure bizitza osoan, baizik eta irakatzi zeure seme alabai eta bilobei. Jaunak esana, Jerusalem ospa ezazu jauna, Sion goretzi zeure jainkoa, zure aten zarrailak indartu bairitu, eta seme alabak zure baitan bedeinkatu. Ospa ezazue jauna, bidaltzen du lurrera bere mezua, eta haren hitza bizkor eta arindoa, artilea bezala erorazten du elurra, hautza bezala zabaltzen antzigarra. Jerusalem ospa ezazu jauna. Bere hitza iragarri dio Jakoben herriari, bere erabakiak eta aginduak Israeli. Beste herriei ez die horrelakorik egin, bere erabakirik ez die jakinarazi. Jerusalem ospa ezazue. Jesukristo gurintza, argi gure bihotzak. Zure hitzak jauna, espiritu eta bizi dira. Zure hitzek betiko bizia dute.
Jesucristo guri mintza, argi hauna zuekin. Jesukristoren evangelioa San Mateoren liburutik. Aldi hartan, Jesusek esan zien ikasleei, ez uste izan Moisesen legea edota profeten esanak baztertzera etorria naizenik. Ez naiz baztertzera etorri, beren betera eramaten baizik. Benetan diotzuet, zerulurrek iraungo dute bitartean, legearen letrarik edo zeinurik txikienak ere ez du baliorik galduko dena bete arte. Beraz, agindurik txikieneko bat hausten duena eta hausten irakasen txikiena izango da zeruetako erreinuan. Betetzen duena, berriz, eta betetzen irakasten, handia izango da zeruetako erreinuan. Haunak esana, nahi ere, arreba maitiok, ez uste izan Moisesen legea betetzera etorri naizenik, baizik beren betera osotasunera eramatera, dio Jesusek. Baita santua, etorri berria da, 3 egun pasata Iraken, eta Erromara bueltatu da berriz. Nolabait, badakizue, Jonas profeta, Iraken egon zala, Ninive gogoratzen zitate, eta gero balearen zabelean egon zela, eta horrela dio, ipuin bat bezala, liburu santuak. Eta profet, zango nuke, Jonas profetaren antzeko Vatikanoko zabelitik irten, gure aita santu Frantziskok, eta musulmanen beren artean igaro ditu 3 egun baita ere. Bertan daude islamiarrak, bai, baina oso ezberdin motakoak. Batzuk dira xiitak, oso bide berezia dauke, eta bestia dira musulman gehienetakoak. Eta nolabait, gure aita santu honek, aeroplano hartu, Vatikanoko zabeletik erten nolabait, eta Niniven aurkitu zan antzineko profeta Jonas antzera. Niniven. Ninive, garrizko herri handia da, baina hainbat guda izan dute denbora hauetan, ziaro puskatua, ziaro errea eta doena. Eta hainbat herri berdin Iraken. Berez, gehienak, jadanak dira musulmandarrak, baina bi izango nuke motako ezberdintasun handiekin. Batzuk xiitak, bereziak, Iran alakoa de, eta bestetik, musulman katorizkoak nahiko zen, Afrika del Norten, zean, Marruko zen, obai Argelian, da gehien bat direnak, hoxe dira beste taldeak. Baina, baita ere, kristauak oso sendoak izan dira Iraken. Batez ere, Karakos izena duen herritxo batean, eta hain geizki pasadute eta pasatzen ari dira, erdia peño gehiago kanporatu dira. Beste herri askotara, onera bertare etorria, Karakosko jende hori, Europan zehar, Ameriketara, hainbat lekutan emigratu izan biharra izan dute. Herria gelditu da, ez da erdikan ez da, orain da urte betzu zena. Orduan, aspaldi, gure aita santuak nahi zuen joan Irakera.
herri martirio hori bizita egitea, eta han igaro ditu 3 egun, esan da bezala. Gu geu, egia esan, beldur ginen zehozer gertatuko ote zitzaion. Situazioa hain gorra da, hain, zango nuke, gerra zoria da, edozer gauza gertatuko litzakela. Hori batetik, eta bestetik, momentu honetan ere bai, COVID beteaz daude. Eta gure Aita Santua, bere osasunez da, ez dago, zango nuke, osasun eder batean. Ikusi genuen azkenengo gunean, ia bueltatzeakoan, ze kojera zeukan, da nola zijoen, da bar. Zan da bezala, hau izan da benetan, denontzat, mezu sakon eta paketsu bat. Lehenen, irakiarren alde, bai. Baina denontzat ere, nahi nuke esan beti ikusiaz alako herri batzuk, gudan, bake bizkat etortzea, beti ere onartzen dugu. Ikusi ditu, beren agintariak, bai alde batekoak, hor ezagurena da Sistani, xiiten aldekoa, eta baita ere bestetakoa. Eta ospakizun ederrak ere izan ditu, bai kapitalean, eta baita ere Karakosen, jende horiekin, hain gutxi gelditu dianak, hortxe berriz zehozen hartzen dira da beren nekazaritza da bar, baina oso gezki daudenak, erdiek ez da gelditu. Hau edanak esan da, gogorra benetan eta beldurgarri izan dela bisita hau. Hangoik ezkerrak, nik uste gauzak ondo jundirala, eta guk nola ez dugu onartzen, berak nahi duen Jesukristoren eleiza hori, nahi nuk esan, askotan zenbat aliz izate digu, eleiza irteeran, berak irten duen bezala alako situazio gogor batean, irteeran, behartzuen bila, buda batean pakea nola ala urreatu nahian. Eta batez ere, jendea sufritzen dari dena. Karrizko azal ikustea imagin batzuk, mesa ematen, plaza batean, eta 3 eleiza, baina txikituta ordia, txikituta. Dan erdian bere mesa ematen. Orduan, esatizuet, bai denbora hartan, Jonas, beldurtia zena, eta bakizue nola, balea bat hartu zuen bere zabelean, da historiak horrela dira, eta gera nola botazun, Ninibe, janura hartan, Ninibeko oso ezauna eta oso endetsua, eta nola ala zuen, eta 3 eguneko bidea ebentzekan, herri uzia zabaltzen, bat egiteko utzatzeko. Eta han, jangoikoaren mezua zabaldu zuen. Kondizio horietan. Horregaitik esango nuke, nolabait, eskarrak eman behar ditugula, bakepuzka eraman duala gure Aita Santua gara, bere osasunez da, bere, esango nuke, egintzari bankoak laindu diala, oain dikan aurrera joaten, 83 urte dauzka, eta oain dikan horrela behil. Hori esan ez, geure hartu dezagun bere, nola esango nuke, indar hori, bere oraindikan, izaera hori, beti preste egoteko, Jesukriston evangelioa aurrera bateko, baita ere situazio gogorrenetan. Hala izan dira. Egin diezaiogun otoitz aitari Jesusen izenean. Aita Santuaren, gozainen eta apaizen alde,
barkamenaren sakramentua ospatzean, Jainkoarekiko eta elkarrekiko adiskidetza bila dezaten zeniden elkarteetan. Eska dezaiogun jaunari. Gogorkeriari, bidekabeariai, gorrotoari, ez dezaiogula kalte handiagoa eginez erantzun, barkatzen eta on egiten saiatuz baizik. Eska dezaiogun jaunari. Munduan zapaldurik eta zalazkirik ankerrenak egiten dituzten handiki eta indardunen alda dezatela bere jokaera, eta gaur zan dugun bezala batez ere Irak herri horreitik, herri guztietan pakea lora dadin. Eska dezaiogun jaunari. Jaunaren mahaian bildurik, Eukaristia ospatzen dugunok izan gaitezela beti barkatzaile zeruko aita bezala, eska dezaiogun jaunari. Aita urrikaltzu, guk merezi izan gabe, ere barkatu egin dituguzu. Bila dezagula barkamenean, egiazko sanitartea, egiteko bidea. Jesukristo gure jaunaren bitartez, bedeikatu azu jauna zerulurren jangoikoa, zure esku zabaletik hartu dugu, orain ekarri dizugun ogi hau. Lurraren indarrak eta gizakiaren lanak sortua. Hauxe egingo zaigu biziaren ogi. Bedeikatu azu jauna, orain eta beti. Bedenkatu azu jauna, zerulurren jangoikoa, zure esku zabaletik hartu dugu, orain ekarri dizugun ardo hau. Mahatzondoaren indarrak eta gizakiaren lanak sortua, hauxe egingo zaigu betiko zorionaren edari. Zenideok egin dezagun otoiz guztiok batean, Eliza osoaren oparia jangoikoari eskaintzerakoan. Jauna, opari salbagarri honek garbi gaitzala geure pekatutik, eta eman diezagula zure indar salbatzailea. Jesukristo gure jaunaren bitartez, jauna zuekin, gora bihotzak, eskerra jangoiko gure jaunari. Egokida bai eta zuzen, bidezko eta salbagarri, non nahi eta beti guk zuri eskerrak ematea, jauna aita guzti santu, jainkoa alguztidun betiereko horri. Guk zuri eskerrak ematea nahi baituzu, penitentzia eginez eta janedanetan neurria hartuz, horrela gure pekatari arrokeria ezirik eta goze direnei jatekoa emanez, zure bihotz zabalaren antzeko izan gaitezen.
Horregaitik, aingeru guztiekin batean, bihotz batez, gorespen hau kantatzen dizugu. Santu, santua, diren guztien jangoiko jauna, zeru lurrak beterik dauzka, zure diztirak, Osanna zeru goienetan, bedenkatua, jaunaren izenean datorrena. Osanna zeru goienetan. Santu zara bai, jauna, eta santutasun guztiaren iturri. Santu egitzazu bada, ogi ardo hauek, zure espiritua isuriz, Jesukristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak, saldu zutenean, eta bere gogoz guruzera zijoala, ogia hartu, eta eskerrak emanez zatitu zuen, eta bere ikaslei eman zien esanez, hartzazue eta jan guztiok horretatik. Hau nire gorputza data, zuentzat emango dena. Era berean afalondoan, kaliza harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztiok honetatik, hau nire odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola. Zuentzat eta askorentzat, pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nire oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa, hil eta piztu zerala jauna, zu berriz etorri arte. Hau dugu hau berri ona. Horregaitik jauna, zure semearen eriotza eta piztuara gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu. Zuri eskerrak emanez, aldarean zure zerbitzari onartu gaituzulako. Eta palki eskatzen dizugu, Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izan gogoan jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zeure eliza. Eramazu maitasun osora, Frantzisko gure aita santuarekin, Osinazio gure gotzaiarekin, eta eriz gizon guztiekin batean. Izan jauna gogoan, era berean, pizteko etxaropenean joan diren gure zenideak, eta hildako guztiak ere. Harritzazu zeure aurpegiaren argitan. Erruki zakizkigu arren, gu guztio betiko bizia iritsi ezagun, Jainkoaren ama Maria Virginia doatzuarekin, haren senar Jose santuarekin, apostolu santuekin, eta gizaldi guztietan zure adiskide diren santuekin. Haiekin batean gore zaitzagun, Jesukristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan,
zure jainko aita alguztidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospe eta aintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Salbatzaileak agindute irakatziari jarraituz, beldur gabe esan dezagun. Gure aita zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure erreinua, egin bedi zure naia, zeruan bezala lurrean ere. Emaiguzu gaur eguntako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei barkatzen diegun ezkero. Ez gaitzatzu utzi tentaldira erortzen, baina atera gaitzatzu gaitz guztietatik. Jesukristo gure jauna, zuk esana da apostoluei, pakea uzten dizuet, nire pakea ematen. Begira zure erizerri. Eta eman gazu, pekatutik garbi bizi gaitezen, eta estualitan zendo. Betiko zorionaren itxaropenean, Jesukristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zai gaudela. Zureak izan. Orain eta beti. Jesukristo gure jauna, zuk esana da apostoluei. Pakea uzten dizuet, nire pakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari, eta ez gure pekatuei. Eta zure gogoa den bezala, emaiozu elizari pakea, eman batasuna, errege bizi baizera, gizaldi eta gizaldi guztietan, jaunaren pakea beti zuekin. Jangoikoaren bildotza, zuk entzen duzu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotza, zuk entzen duzu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotza, zuk entzen duzu munduko pekatua, emaiguzu pakea. Ona hemen, jangoikoaren bildotza. Ona munduko pekatua kentzen duguna. Zoriontzua jaunaren maira deituak. Jauna, ni ez naiz inor zunere etxean sartzeko, baina zarazoiz bat eta zendatukuna.
Egin dezagun otoitz. Zeruko mailan hartu dugun janariak, egin gaizala santu jauna, utzegite guztietatik garbiturik. Zuk agindutako ondasunak lortzeko gai izan gaitezen. Jesukristo gure jaunaren bitartez, jauna zuekin, bedenka zaitzatela jangoiko ahal guztidunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak. Amen. Zoazte jaunaren pakean. Eskerrak zuri. Santo Rosario, gurute santo zeina gaiti, gude etzai gaiti, libra gaitatu ereka jangoiko men. Tare semeren Espiritu Santo zenamen. Ireki jauna nere Espainiak. Zato zene jainko. Aintza itarita semerita Espiritu Santuari. Graciasko ama gordetan paratu gaitzatu orain eta beti gure eriotzeko orduan, lehenko gertakaria, jangoiko ere zenbere piztuera. Gure eta zeru eta zerana santu izan bedi zure izena, etor bedi zure reinua egin bedi zure nahia, zerua bezala lurrean ere. Agur Maria Graziaz betea jauna dago zurekin. Bedenkatu zazun Andre guztien artean, eta bedenkatua da zure sabeleko fruto Jesus. Agur Maria Graziaz betea jauna dago zurekin. Bedenkatu zazun Andre guztien artean, eta bedenkatua da zure sabeleko fruto Jesus. Agur Maria Graziaz betea jauna dago zurekin. Bedenkatu zazun Andre guztien artean, eta bedenkatua da zure sabeleko fruto Jesus. Agur Maria Graziaz betea jauna dago zurekin. Bedenkatu zazun Andre guztien artean, eta bedenkatua da zure sabeleko fruto Jesus. Agur Maria Graziaz betea jauna dago zurekin. Bedenkatu zazun Andre guztien artean, eta bedenkatua da zure sabeleko fruto Jesus. Agur Maria Graziaz betea jauna dago zurekin. Bedenkatu zazun Andre guztien artean, eta bedenkatua da zure sabeleko fruto Jesus. Agur Maria Graziaz betea jauna dago zurekin. Bedenkatu zazun Andre guztien artean, eta bedenkatua da zure sabeleko fruto Jesus. Agur Maria Graziaz betea jauna dago zurekin. Bedenkatu zazun Andre guztien artean, eta bedenkatua da zure sabeleko fruto Jesus. Agur Maria Graziaz betea jauna dago zurekin.
bedenkatu zasun Andre guztien artean, eta bedenkatua da zu Isabeleko fruto Jesus. Agur Maria Graziaz bete jauna dago zurekin, bedenkatu zasun Andre guztien artean, eta bedenkatua da zu Isabeleko fruto Jesus. Aintza aitari eta semeari eta Espiritu Santuari, graziazko ama gordetan paratu gaitzatu orain eta beti gure eriotzak orduan, bigarren gertakai jangoiko ere zeme zerure igotzea. Emaiguzu gaur egun ontako ia barkatu gure zorra. Guk ere zordunei barkatzen diegun eskero, eta ez guten taldira eraman baizik atera gaitzatu gaitzetik amen. Santa Maria jangoikoaren amarre gutu ezazu gu pekatarion alde, orain eta gure eriotzak orduan amen. Santa Maria jangoikoaren amarre gutu ezazu gu pekatarion alde, orain eta gure eriotzak orduan amen. Santa Maria jangoikoaren amarre gutu ezazu gu pekatarion alde, orain eta gure eriotzak orduan amen. Santa Maria jangoikoaren amarre gutu ezazu gu pekatarion alde, orain eta gure eriotzak orduan amen. Santa Maria jangoikoaren amarre gutu ezazu gu pekatarion alde, orain eta gure eriotzak orduan amen. Santa Maria jangoikoaren amarre gutu ezazu gu pekatarion alde, orain eta gure eriotzak orduan amen. Santa Maria jangoikoaren amarre gutu ezazu gu pekatarion alde, orain eta gure eriotzak orduan amen. Santa Maria jangoikoaren amarre gutu ezazu gu pekatarion alde, orain eta gure eriotzak orduan amen. Santa Maria jangoikoaren amarre gutu ezazu gu pekatarion alde, orain eta gure eriotzak orduan amen. Aintza, Santa Maria jangoikoaren ama, berregutu ezazu gu pekatarion alde, orain eta gure eriotzak orduan amen. Hasiera zen bezalaxe, orain eta beti gizalietan amen. Graziazko ama gordetan paratu gaitzatzu, orain eta beti gure eriotzak orduak, hirugarren gertakaria Espiritu Santuaren etorrera. Gure eta zeru eta zerana santu izan bedi zure izena. Etor bedi zure reinua egin bedi zure naia, zeruan bezala lurrean ere. Agur Maria Graziaz betea jauna dago zurekin. Bedenkatu zazun Andre guztien artean, eta bedenkatua da zu Isabeleko frutoa Jesus. Agur Maria Graziaz betea jauna dago zurekin. Bedenkatu zazun Andre guztien artean, eta bedenkatua da zu Isabeleko frutoa Jesus.
Maria Graziaz betea jauna dago zurekin. Bedenkatu zazun andre guztien artean, eta bedenkatua da zure sabeleko fruto Jesu. Agur Maria Graziaz betea jauna dago zurekin. Bedenkatu zazun andre guztien artean, eta bedenkatua da zure sabeleko fruto Jesus. Agur Maria Graziaz betea jauna dago zurekin. Bedenkatu zazun andre guztien artean, eta bedenkatua da zure sabeleko fruto Jesus. Agur Maria Graziaz betea jauna dago zurekin. Bedenkatu zazun andre guztien artean, eta bedenkatua da zure sabeleko fruto Jesus. Agur Maria Graziaz betea jauna dago zurekin. Bedenkatu zazun andre guztien artean, eta bedenkatua da zure sabeleko fruto Jesus. Agur Maria Graziaz betea jauna dago zurekin. Bedenkatu zazun andre guztien artean, eta bedenkatua da zure sabeleko fruto Jesus. Agur Maria Graziaz betea jauna dago zurekin. Bedenkatu zazun andre guztien artean, eta bedenkatua da zure sabeleko fruto Jesus. Agur Maria Graziaz betea jauna dago zurekin. Bedenkatu zazun andre guztien artean, eta bedenkatua da zure sabeleko fruto Jesus. Aintza aitari eta semeari eta Espiritu Santuari. Graziasko ama gordetan paratu gaitzatu orain eta beti gure eriotzak orduan, laugarrengo gertakaria Andre Maria zerura jasotzea. Emaiguzu gaur egun ontako ia barkatu gure zorrak, guk ere zordunei barkatzen diegun ezkero eta ez guten taldira eramak, baizik atera gaitzatu gaitzetik amen. Santa Maria Jangoikoaren amarre gutu ezazuku pekatarion alde. Orain eta gure eriotzak orduan amen. Santa Maria Jangoikoaren amarre gutu ezazuku pekatarion alde. Orain eta gure eriotzak orduan amen. Santa Maria Jangoikoaren amarre gutu ezazuku pekatarion alde. Orain eta gure eriotzak orduan amen. Santa Maria Jangoikoaren amarre gutu ezazuku pekatarion alde. Orain eta gure eriotzak orduan amen. Santa Maria Jangoikoaren amarre gutu ezazuku pekatarion alde. Orain eta gure eriotzak orduan amen. Santa Maria Jangoikoaren amarre gutu ezazuku pekatarion alde. Orain eta gure eriotzak orduan amen. Santa Maria Jangoikoaren amarre gutu ezazuku pekatarion alde. Orain eta gure eriotzak orduan amen. Santa Maria Jangoikoaren amarre gutu ezazuku pekatarion alde. Orain eta gure eriotzak orduan amen.
Santa Maria Jangoikoaren ama regutu ezazuku pekatarion alde, orain eta gure heriotzak orduan, amen. Aintza, Santa Maria Jangoikoaren ama regutu ezazuku pekatarion alde, orain eta gure heriotzak orduan, amen. Hasiera zen bezala zen, orain eta beti gizaldietan, amen. Graziasko ama gordetan paratu gaitzatu, orain eta beti gure heriotzak orduan, bosgarren gertakari Andre Maria Zeruko lorrego erregina koronatua. Gure eta zeru eta zerana santu izan bedi zure izena, etor bedi zure reinua egin bedi zure naia, zeruan bezala lurrean ere. Agur Maria Grazia ez betea jauna dago zurekin, bedenkatu zazun Andre guztien artean, eta bedenkatua da zure sabeleko frutua Jesus. Agur Maria Grazia ez betea jauna dago zurekin, bedenkatu zazun Andre guztien artean, eta bedenkatua da zure sabeleko frutua Jesus. Agur Maria Grazia betea jauna dago zurekin, bedenkatu zazun Andre guztien artean, eta bedenkatua da zure sabeleko frutua Jesus. Agur Maria Grazia betea jauna dago zurekin, bedenkatu zazun Andre guztien artean, eta bedenkatua da zure sabeleko frutua Jesus. Agur Maria Grazia betea jauna dago zurekin, bedenkatu zazun Andre guztien artean, eta bedenkatua da zure sabeleko frutua Jesus. Agur Maria Grazia betea jauna dago zurekin, bedenkatu zazun Andre guztien artean, eta bedenkatua da zure sabeleko frutua Jesus. Agur Maria Grazia betea jauna dago zurekin, bedenkatu zazun Andre guztien artean, eta bedenkatua da zure sabeleko frutua Jesus. Agur Maria Grazia betea jauna dago zurekin, bedenkatu zazun Andre guztien artean, eta bedenkatua da zure sabeleko frutua Jesus. Agur Maria Grazia betea jauna dago zurekin, bedenkatu zazun Andre guztien artean, eta bedenkatua da zure sabeleko frutua Jesus. Agur Maria Grazia betea jauna dago zurekin, bedenkatu zazun Andre guztien artean, eta bedenkatua da zure sabeleko frutua Jesus. Aintza aitarita semerita Espiritu Santuari, erruki jauna, Kristoruki, erruki jauna, Andre Mari Santua, Jainkoaren ama Santua, Virginia Santua, Aitaren alaba maitiena, Hangoikoare Jesusen ama, Espiritu Santuare jauretxea, emakume graziaz betea, emakume behartzu tapala, emakume guztien artean bedenkatua, Virginia guztiz garbia, Virginia beti otoitza zaudena, Virginia eta ama, erospea lefrutua, izadiaren ospea, Jainko herriaren aintza, jaunaren mirabea, emazte tamaren eredua, Jesusen ikasle leiala, Kristo eroslare laguntzailea, Eleizaren irudi argia, zorionekoa sinistu zenuelako,
zorionekoa itxaro zenuelako, zorionekoa maitatu zenuelako. Elizaren ama, batasunaren ama, misioetako ama, apaizen ama, hangoikoeretza sagratuen ama, familiaren ama, gizon emakume guztien ama, naigabetako ama, errukiaren ama, bihotz errugabekoen ama, maitasun ederraren ama, grazi guztien etorbidea, gure bizita itxaropena, bekateren sortzailea, itxasoko izarra, erromesen bidea, gaixoen osasuna, pekatarien ieslekua, naigabetuen poza, kristauen laguntzailea, hilzorien daudezen babesa, hilen atzedena, zeruko poza, zerura jasotako erregina, aingeruen erregina, santu guztien erregina, izariaren erregina, gure erregina eta Andrea. Hangoikoaren bildotza zuk entzun dezu munduko pekatua, hangoikoaren bildotza zuk entzun dezu munduko pekatua, hangoikoaren bildotza zuk entzun dezu munduko pekatua, otoitzegizu gure alde hangoikoaren amadone horrek. Jainko jauna, emaiguzu zure mirabe gorputz animetako osasuna, eta Maria Beti Virginia doatzua laguntzaile dekula, atera gaitzatzu hemengo ilun aldetik, eta erama zeruko poza igarotzea, Jesukristo gure jaunaren bitartez, harritoketako maginei salbia, agur erregina, ama arrukiorra, gure bizi gozo eta itxaropena agur. Zuri teiez gaude bare nume erbestetuo, zuri aiezka antzita negar herri honetan. Ea bada itzulitzazu gure bitateko norrek, itzuli guana zure begi arrukitzoiek. Eta erbeste honen ondoren, eraku zaiguzu Jesus, zure zabeleko seme bedenkatori, obioz bera, horrukiorra, o Maria Virginia gozoa. Otoitzegizu gure alde jangoikoaren amadone horrek, Jesukristo gure jaunaren agindua, irabazi zagur